Bai, bai, hemen sartu gara, da ikusi guz, ba, jente sartu leken hemen. Da, azkenien, ba, imaginetazu hau betetan badan zelako impresinioen bidaen, ja, holan, utxigia impresinioa itzen deu. Zein ez dugu jolastu, holan, esasku da foroa, migeta, sozer dela, zein ez dugu jolastu da beste jente gaz. Eta, bueno, ia betetan badan, da, politxe izango da betetan badan. Partidu oso diferent izango da, pasan urtien izen zan gehizago, holan, ba, jo, da, jo, ibili ginela, da, ingoan, ba, nik usto eta purtsuet, gatzuk ikogula, azkenien lan asko emikogu, patri badakigu da nauzelako da, da, badaki amaitzen, eta, bueno, azkenien beste modu batera plantie bikogu finala, semifinala moduen, ez dugu ingo, da, bueno, abe, ze urtetan da, mintzet partidu politxo bat urtetik. Bueno, nien ez dugu askori pentseu, baina igual alik eta gitzien jotie patrik izango zan elburue, eta azkenien guk dominetie hori partidue, ez egotie horiek demora zan atakien, eta daia ondo urtetan badamen. Gorra. Oso gorra izango gara pentsatzet, lehenko azteko moko partidu jema bintzat asko sufritzituko guzaku. Espero dut Patrik ondor matauta azkar buko da zela partidu eta ez nun, inundu inoa espero, ni leheno promozizio maila joka honu. Eta ez nun espero, ez da semifinaletara ez nun espero. Barangin Patrik nahi nintzela eta Patrik asko zehat jaula, baina neugaz. Bai, Patrikin jokatzi eta bai maila hontan jokatzi, porque nik ez den ere buru ikusten maila hontan jokatzeko, ez nuen ikusten oin bueno. Ba, derri horren ikusi berrezen da, baina... Bueno, bai, egu horta joan ginen ez, igual azira nik endu zen akatz batzuk da igual, ez dugu zenak eitzen, baina bueno, gero ja hasi ginen partidu luzetzen, eta Maider igual nekatu izan eta hori, da nik uste dut azkenean geune genduna eru gendule partidua. Eta azkenean eurek igual partidu laburra guki ben, da igual freskua gongo dizer, baina bueno, nik uste dut demostra gendule sufritzeko gauzela, eta ez tozkule importa ordu bete edo bi edo gotie partidu jokatzen. Nik uste dut espero gote hau frontoie bete eta egotie ikandien. Txapelketi hasten da nien helburu bat egutxosu, ba, alba da finalera heldu, da ba, heldu bat, eta ba, defendidu ingo guez. Alba da irabazi, ba, ongi torri izango da. Irabazten bogu eta hori, baina bueno, nik ustote gure mailen moten bogu eta hori ba, irabazi aldo gure partidua. Ba, ia, favoriten kontra jolazten dugu, bi pilotari handi, aurre, lehen ere aipatu dut oso kompletua direla, badakite pelota kolpatzen fuerte, badakite pelota jeisten, jokaldiak egiten, kolpe guztia dominatzen dituzte, eta nahiko regularra dira, ez dute faiatzen erraz, orduan oso partidu kompletu egin barko dugu guk ere berai irabazi alizateko. Guretzako pelotasale guztientzako dakau erronka bat, eta da frontoia betetzea igande honetan, aber lortzen dugun betetzea eta giro aparta jartzea, holan gustura jolastuko dugu. Askotan jolastu dugu frontoia utxik dagola, hori bai dela penagarria. Aurreko partiutan ba, ni saiatu naz pelota astintzen gogor eta zuloak sortzen. Eta nik ustut saiatuko direla ba, NH bilatzen, atxera botatzen. Eta ni saiatuko naz nire laguna NH laguntzen alik eta gehien. Ba, beraien estrategi izaten da partio lusatzea eta horregatik aurrekoan bia eta piku pelotak adaman zituzten. Nire jokatzeko era ez da hori. Aspertu egiten naz, hainbeste jota, badakit hori egiten ere, baina nik uste dut publikoarentzako hori ez dela ederrena. Ederrena da ba, jokaldiak ikustea, aurrean bizitasun pizka bat, eta hori ere bilatu behar dugu. Bestela jota, bai ni bai publikoan ikustea aspertu egiten dela. Orduan ni beste joku bat egitea sartuko naz, etorriko naz.